Antolaketa horrela izan da, urdinak jatorrak eta arreusak satorrak. Satorrak morgara iritsi zirenerako, jatorrik ja sorpresatxo bat presteukaten haientzat. Aigure satorrak ze txarto pasako duten. ¡Carloza! ¡Luces! ¡Paquetes! ¡Arratsaldeon! ¡Sol! ¡Kulgara zator sol! Churru, berriz etako jarri beharko txuk. Churru zurille moztuko dugu. Bueno, flipen. Bueno, gauza da, badakizuenez, beti zigor txiki bat dagoela satorrentzat. Jo, kaso honetan, Zigor majoa dago hasieratik. Egongo zarete zuen artean lotuta. Dutxatu, lo egin, baina lotuta zuen artean. Komunea juteko, gutxeta juteko, loiteko, baskaltzeko eta hola, osan behar dut ni espazio itala. Baina nola dutxo bargea denak batea? Bai. Baina guk egiten dugu, nola lotuta dago. Ez. Guk, leheno, Naomi eskina baten. Tarara! Gero, Leire! Gero, Iranzu! Socorro! Enara! Gero, Txurru! Eta azkenik, Janire! Etxain beste gauzat pentsatu deula bain azkeneko momentun. Bizkinak aldatuko iteu. Janire ez hemen. Eta Naomi area. Hombre! Eta enara gau batxakito la pasako zu. Ados bela. Loco de atar, no tiene rumbo ni camino, vive en libertad. Loco de atar, nadie le dijo por dónde tenía que andar. Venga, egin da hola orain. Madre que va. Bueno, ikusi deu koordinazio aldetik ondo zabiltzatela, seke bain koordinatu da zuen maletak eta guriak hartu, eta etxea ematen. Bestea, koñez. Aur, Saturrino. Arte. Loco de atar. Orduan, horixe, jatorren taldeko harremanak edo pixka bat gehiago lotu estutu nahi zituztenez, ideia zoragarri horixe izan zuten, eta horrela. Earki, una maravilla. Hori da. Lehen konfiantza da genuen orain. Gehiago! Bai, niri berdegarria iruditzen zait eskuak lotuta ibiltzea. Nik uste divertigarria izango da. Hombre, hasieran putada da hau maldeta kontzaitu. Baina, bueno, nik uste dut irri batzuk egin. Bai, ni nahiago, hemen egotia hola, bestela bestea segongo dira. Bai, barregarri bai, baina da ostelango putadea bai, ez? Zu hor momentuen egotea, osea, ez dute bai, da zango zinun, ostia, da nik zingo nabenoin edo... Ni momentuz oso gustora nago, ez zait ez da kriston putada iduritu. Eta dutxa hartzeko eta hola... Bueno, zu geure gutila zaren ez zeuko txurru, basa botar. Ni botauko dena bantana batera. Hori de puta madre, altu, ni mutiloa kana eta gero da ganeskak. Hori guztate gata gisa. Baina nekin ez da sartuko gutzen, hori argiakak. En plan, komun, dana batera. Baina, dutxa nola sartu beharko dugu. Bueno, nesken artean ez da segertatzen, baina eske ere txurru dago, erdian. Eta zer ingo du txurru, dutxaterakoan eta egongo da erdian, itxaroten? Ba, ez zait ondo iruditzen. Eta loiteko, koltzoia lurrian. Eta pixa egiteko? Bueno, pixa lo de menos batola jartze ahora, pista, ya está. Bueno, pixa egiteko... Bueno, kaka eta hola egiteko ze. Bueno, ba, aguante. Asteburu guztiak kaka egin gabe. Ba, nik ja pixa gurak eto, Nik bai. Bueno, eske, 24 ordutan indezazketen gauz guztitatikan erdik barregarrik izango ja. Saiatuko gara ongi pasten asteburua, eh? Saiatu ez, ondo pasako. Ongi eramaten gara, así que, bueno, espeot tirabirak eta hola ez suertatzea gure artean. Sol, kulgara zator sol! Puntu zehatz honetan gaude. Morgara iritsi, satorrak ja elkarren artean lotuta daude, eta beti bezala, asteburuko kontua delako, ja enkargatu diete jatorrek euren maletak igotzea. Lotuta. Orduan, klaro, panorama honako hau. Zoska! Bueno, talde, ze hartuko ditugu maletak? Bai, nada, gora bihotzak. Bai, bitxonik.
gaidan. Tio, lagundu favore. Bai, eo paketarik Itxoin, maleta baltxoin barrak. Blusa zikin duzai. maleta. Berdia bakarri zara. Enara, ni maleta. Jode, zure maleta, zesartu zuen txozua. Lehenengo 5 minutuak barregarriak izan aldira, baina gero ordu batzuk pasatak egon, tela. Mina leite leire. Barka. Itxo, a ber, egonen motxilau. Enara motxilau. Motxila tximola, la. Nik pentsetan dut, ez zidezela koordineko. Ondo. Bueno, enarak pixkatira iteita, pixkatira iteita. Ez dela ondo. Gauin la leche, enara! A ver, Geri, hostia! Ustuz flipatu gara dugula asteburu guztia. Egin zu hilara bat. Eski motil bat noa, eski honi pisate honi bat. A ber, gauin jarri txurruren atzean. Hostia! ¡La puta! ¡Chaval! ¡Mira, que te rionea! ¡Qué puta mierda, chaval! Así era en ondo, baina gero... Bat, zapoltza hori zer. Neria da baina eskidoi izan. Ja nire hartu zu. Venga, ja. Bale, irubi bat. Eske denantzako pixka eta gobiantea, Ongi, hola xe, hori dun koordinazioa. Txoin, geldi, momentu bat, Eta herri maleta aurreo txurru. No te va a tirar tanto. La puta maleta grande. Ja. Puta, azte buru baterako txal. du maite kortio. Maletak igotzeko izkinetatik gora, osea, nirea pisatzen ditu 30 kilo gutxien. Ze kristo irabazin deu, ez? Bai. Animo, neskak. June eskumelagoa, koine. Churro, Bi, huts. Al loro. Bueno, hola, argi dago irabazi duzuela jatorren azul zaretela, baina maltzurkeria hundi xamarra ez ote da. Divertigarria zan, Xobe hasi ginen. Zuentzat, bai, bentsat. Okerrena maletana, pixuk eta trastiak eta... Eskubuturretan kriston minegero, Ba, nik uste baina bestela txartuela, joku- azken oso gorra zen, azkenen. Bai, ni kriston Nira nesken mina da, minegero, dutxau biharra, komuna jun biharra beraiekin. Ze disgustoa, txurru. Oso disgustu handiza. Nabari da. Irantzu, keja bentsat, bai? Joder, eske, gaina ara eginan. Tira itezin bestia, errementa hitzet, eta behitzet ikusten maleta bat bai joala bera, txurru, eta hola geratzea, maleta. Eta maleta horrek Naomi zemateko karga zeukan. Nik uste dut zegoela akordioi bat onduan, osea... Eta bire bai, kabitzezian mentzat. Ze, 10 metro txar egiteko zenba demora pasatzen duzue. Eta tira eta... Zabatela utxorakin iba baino ez, Ba, mina itpezaba. Baina kizton fuerte lote zizkiguen da, mina. Hori, Aitor! Kejika batzu dira, ikuste duzu, keja beste. Egin zu. Bi maleta jotzeko... Proba egia da, bueno, alu xamarra jarri zenietela, Aitzol? Ni etxetan guzteko egotea, ez. Beraz... Hasieran ikusten da, bat tiritan, bestea ez dakin hor, adibidez, lehenengoak tiritan badau eta bigarrenak ez badaki, ez? Beti dau, ese tiron, ez? Esaten dena, eta... Baina, Aitzol jasira, berak egineko lituzkenak agintzen. Mesedez, ez? Nazain txarra. Jatorrek ala aginduta, erabat lotuta, elkartuta, elkarri pegatuta egon behar izan duzu asteburu guztien. Horrek alde honak badauzka, klaro. Bai alde txar batzuk ere, bai, adibidez zer eta komunera joaterako garaian, ez da? Kusi. Behan eska, que ni betxiza ingura dago, oza, que venga. Nike bai, así, venga. Aitor, zure eska que ningo txiz, Pabela, Aldo. Ba, niko iduen ondo hartzen, itxorruin konfiantza hoket eta... Nolena txurrukin pixe. A ber, daztu nore bazu pixe, osea, esku gabe, ez? Ba, eskubarik da gero zenok azkenia... Gotita. Venga. Oso barregarria. Bueno, gauza esan bihot. Zuzu gauzera janak bauta, da, bueno, hasi asimilatzen, baina eskenerak india dutxiz, bale? Ez da importa, ez da? Baina ez jarri joretu, horan da. Ba, nik uste Aitorren harakin komunen sartu nazenian, ba, pixka dut hori. Jeloskorro garri dala. Bate esanet normal. Naiz bate jeloskor jartzen nolako gauzik eta ez normal. Aitor, hasi espabilatzen! Txurru pixein duen, ba, ez dut behi dau.
Ez du bida bosko, ze... Torpedo sexual! Pixa egin dugu, ez dakit zer gauta beste, saietu gara konpontzen algedun moduan. Baina, bueno, ez dakit, kakagurea sartu zaigunean edo auskalo. Pasetan dago. Epa! Tomate. Iai, tomate. Tomate ensalada naizue. Aterpetxan ere leire denoi batera sartu zitzaizuen de repente komunera joateko gogoa edo beharra? Neri iritsi eta bidaia eta gero, pues, lehendabiziko gauza pixa. Gotita, ezta? Bai. Zerbeza gehiagi ez, leire? Bai. Txurru, inoiz sekula lehenago egon altzinen bi neskekin batera komun bakar baten barruan. Komunean edo non? Bai, tio. Normal gainera. Bai, tio. Bai. Zer egiten? Txixa ala, zeo zer, pia. Zeu galetu goztazu da nik erantzuten du. Bai. Eta orain janire galdetu dizu. Txixa bakarrik edo zeo zer gehiago. Janire, Eskerrak kolan, irapo nesken daukagu. atzetik kolan, komuna sartzeko, sin más. Aitor, zu momentu hartan bertan ez zeuden, personan, orain ikusi duzu, ze pasatzen, ze bizi genuen, ta? Bueno, Ez omen zuen begiratu enarak. bueno, behiratze, hola ebala, hostia. Total, ikusteko Ze ikusi handi giztaka. Aitor, a ber. Berriz ere Nik apustu uste- emate edo desafio emate izango dugu zerbait. Ez, nik uste, a ber, hori da konfiantza egitu ditun gauzia azkenean, ez da? Baina nik uste hasieran jeloskor jarri zara, nik uste baiet, Benetan, baina oin benetan dinot, Nik klaro dakat, bere arpegi ikusitza, porque, claro, hasi ginean, danak lotuta neseke, baina enara jarri zanean nire lugan, hostia, Aitor. Bueno, antenak, pi. Enara zure antzinen. Bai. Ta? Ze iruditu? Nervioso ikusten zinean ez, super celoso, no sé qué. Ez dut egizan, Aitorren non ikusi jeloskorre, osea... Baina hori gauza... Txurro, Ez, hori, a ver, hori genero bakarrik ikusi aldau, hori mutien genero bakarrik ikusi aldau. Hori bakarrik ikusten aldau. Ari dakat hori, barako gauza, da ikusi aldau dala mutiak jelosko jartzen dira. Bueno, zula hobeto sentitzen maztea txurro, arrazei bat izut, ole? Ola importante bat sentitzea ez. Baina, nik uste hori. Ja. Txurrutan egin konfiantza, eta ni txurrokin jeloskor zea jarriko naiz. Hori pikatzeko. Hau txintxua da, Estima, baina berez tipo hona da, Txurru.